Tengo orgullo de ser del norte, del mero San Luisito, porque de ahí es Monterrey. De los barrios el más querido por ser... Kaixo, ondo Mexikotik. Ikusi egisa esaten bodut esan inoiz nire aukera principala izan. Bai, ez lehenko hilabetiak eta enagisen nun zaun nagoen bez, azkenian Kriston igisa da Monterrey, oso handixa. Faltan pilo botatzen gauza bat azerak. Mexiko mailan badauko euskaletxe bat Ciudad de Mexikon, bakarra, Monterreyen mentzadez ez dauko aukera hori, baina Ciudad de Mexikon bai, eta bigarren aldixa bertara joan ginela. Korrikagatik. Berez printzipioz, azken viaje bezala edo gabetzen zen Kolombiara jutia. Kaixo Leire, zer moduz? Kaixo, ondo Mexikotik, hori, ondo. Ja, badia hainbat hilabete, Mexikora jo zinenetik, zela zainketan zau, herrialdiak? Gisa esan etorri ginenetik oso ondo, jende oso jatorra esango nagoen, eta hasieran, kuesta uzan apur bat Mexikora itxia eta hori dana, baina ja esango nagoen bertan denbora bat egon daia asko zobeto. Bueltatxeko gogoakin, edo ondiok ez? Gisa esan ja ez da gitzu, sortzi bat hilabeto la manoia, eta jendea ikusteko batez Kriston gogoak eta txabaltara bueltatzeko izango nagoen bastante. Zer keruan zau, Mexikora? Hori ikasketak, azkenian hemen nabil azken graduko ikasketak kursatzen, nire azken urtia izango zen, eta hori, etorren hemen interkambio bezala azken urtia. Diseinu ingenieritza, sabitz ikasten? Zertan oinarriketan dira ikasketa horrek? Azkenean produktu bat diseinatzerak orduan, ez da gitzu, pertsonen beharretara moldatzea produktu hori, eta ikustia ze diseinu egokituko zan hobetu pertsona edo kolektibo batentzat, eta hori. Eta horrek lotura zuzena dako Mexikokin, edo ez, beste barik fanzara horra? Egisa hemen unibertsitateak hori eskaintzen dauela, eta eman zuzun aukera hori, hemen bertan kursatzeko interkambioa. Eta hori, Mexikon nik uste mundu mailan leku danetan lantzen den gauza bat dela. Eta orduan Mexiko, zergatik? Interes berezia zeukan zeuk, personalki edo? Ikusi egisa esaten bodut esan inoiz nire aukera principala izan, nik bez, gure urte bat izan da Europa mailan nahi xoko nagoen, hasiera baten. Eta, ez jaten oportunidadia eukit, eta Mexikon plaza bat geratu zen, eta azkenian inagon besta birritxan pentsau, eta esan, aukera bezala aprobetxetako. Eta etor nintzen, eta egisa esan oso ondo. Monterrey irixan zauz, ezta? Zelakoa da? Oso handixa, industriala eta etxeak eta kristonak tamaino handikoa txabaltakin alderatuz ez da oso desberdin esango nagoen. Eta mexikarrak? Ez da izango nagoen igual, bitxikeria ez da izan leike, baina adibidez hemen baira oitxuria domeiketan familixa dana o danak elkartzeko eta batiko asau ditzen zide, baina hori parrillak eta atera eta bertan danak batera prestatzeko eta hori bastante holan sagrau dauki eta igandeak ezin dikurtu, birentzat da familixan egoteko egun bat abeteanak parrillak atera eta hori, nik uste hori politxa gara. Txabaltatik Monterreirako aldaketa hori, zela fanda? Zela eroan dozu, hasieran igual zailtxo? Ez lehenko hilabetiak eta enagisen nun zaun nagoen bez, azkenian Kriston igisa da Monterrey, oso handixa eta super galduta azkenian. Baina, gero azkenian denboria eta lortu apur bat bertara egokitzea zela baitz, baina hasieran bastante raro eta kosta usan. Zertan, nabari juzeben aldaketa ondixena? Monterrey izango nagoen kaotikoa badala, ez dauk lasaitasun hori, txabaltan azkenean oso txikina da, eta dauk lasaitasun hori, eta Monterrey dana kriston trafikoa, azkenean hiri baten bizitzea daukona oso handixa, kriston kaosa, jendia alde batetik bestera denbora dana. Unibertsitatean behigarri ezu aldaketea? Unibertsitatean esango nagoen igual gutxien, batez metodologia nahiko antzekoa jarraitzen dugu, eta orduan parte hortatik nahiko ondo, azkenean bastante perturatzen da itzen dugu nera bertan, eta hori izango nagoen batez igual lan karga zerbait gutxitu dela, beste ez asko, egisa hemen badana behitzen dela, baina hori, behintzat
metodologia mailan nahiko antzeku, orduan hori bastante ondo. Mexikon ezinbesteko osagaietako bada pikantia. Zela egokitu zara pikantiara? Jo, hasieran bastante gaizki honegisa, hobetu dala bastante, baina sortu jabet eta gero lortu zerbait hobetzea. Baina hori, hemen berdin, mexikarren nera ez jareltzen, Hairak, pikantia isago isoko sortu dati jartzen badabitz, eta hori, ondion ikustu maila hortara ez dakit noiz baita dutuko garen, baina bai, zeo zer hobetu da, eta ja bintzat, apur bat hobeto toleratzen da. Pikantia igual ez, baina 8 hilabeten ostian, zer ekarreko zeke, Euskal Herrira, Mexikotik? Bai, igarbiet, gukaiz, mendira igual askotan juten garela edo ez dakit, bai, etxeetan bai asko ikusten gauza bat, oso, Mexiko mailan nik uste kriston indarra daukiela, zagoen amakak bastante, eta egisa da nik uste Euskal Herri mailan ez daukoela egin normalizauta deola namaken hori, baina mena diez etxe danetan ikusten da, mendira jende danak erabat dago egin amakak, eta ez da egite, egisa esan nik uste planteauko nagoela Euskal Herri izan. Eta alderantziz? Faltan pilo botatzen gauza bat aserak edo ibiltzeko peatonalak, Monterrey mentzat, hori hiri superkaotikoa da eta danak kotxiak eta hemen adiez, ez da pape normalizauta jendia ibiltzen jutia, da ez da 5 metro izan danak kotxia hartzen dago eta azkenean ez dago ibiltzeko aukerarik ez, eta azkenean aukera bakarra beti abar karretera eskina batetik, eta gisa esan nagoen inoiz izango hori falta motako nagoenik, baina... Isa korrika, ez da alde batetik bestera, iesi. Bai. Eta korrika aipatuta, zeuen korrika propio haue hemen egin geben, baina hor, zeuen Mexikon bebai. Bai, azkenean, Mexiko mailan badauko euskal etxe bat Ciudad de Mexikon, bakarra, Monterreyen mentzadez ez dauko aukera hori, baina Ciudad de Mexikon bai, eta bigarren alditza bertara jun ginela, korrikagatik, eta bertan antolatu zen, itzaren suspena korrika horret inguruan, eta ez ginen bi aldiz pentsau, bertara jun ginen, eta hori gisa esan oso gustora, lehenengo momentutik, etxe bat bezala izan zen guretzat, azkenean, ez da, txapur bat, korrika aurretik bauzolan hori bai, sustatu ginen, danontza bazkaixea egitzen da holan, eta oso ondo, gero, korrika hori aporratzen izan bai, eta oso ondo. Oso ondo, orokorrean ikusten da, esperientzia ona da biela izaten leire. Bai, hasieran apurat kostau zanez, Monterreira itxia bat ez igual, hiri mailan bastante aldaketa izan zalako, baina Mexiko mailan oso ondo, esperientzia oso politxo. Eta Mexiko mailan mobiu zara, edo urten zara, bidaiak ingo zen itxun? Bai, egisa esan Mexiko mailan bastante ezagutu dugu, itxia pasaldia Yucatan eta gero Baja California aldera mugitu gare, eta gero Mexikotik kanpora mugitu gare ezagutu Guatemala adibidez, eta gero Gabonetan egon ginen Costa Rican eta Panaman egin ginen voluntariotza bat, eta hori bertara beldu ginen, orduan oso ondo nik uste aprobetxauta, así que ondo. Eta ona buelta horretik, bakotzu beste bidaiaren bat edo? Planeuta? Bai, berez printzipioz, azken viaje bezala edo gabetzen zen Kolombiara jutia. Zango nagoen, ondion ez da USB tiratuta, baina printzipioz hori ideikia eta hori zango nagoen azken bidaia bezala. Eta gero, ona itzulera, noizko bakotzu horrek ikusitza? Printzipioz ekainerako, ez da hitz esaten fetxa exacto bat ez ideaik ez, baina hori berez ekaina bukaerarako nik uste dut bertara jungo garela. Aipatu duzu esperientzia ederra, atzetik datozenendako, zen mezu? Hola, atzerrixan esperientzia bat bizi izatiari buruz? Jo, ez da, nik uste la esperientzia bat, edozein pertsonak aukeria izan da bizi biharko zauena. Ez da, azkenean pertsonalkin ikuste asko garatzen dozula, eta asko ikasten dozu, hemengo kultura ikiko, eta ez da, jendeakin erlazionatzen zara, igual, bertan ez ginenak erlazionauko, eta hori oso ondo egisa esan. Eta aukire eukitzen badago juteko. Oso ondo leire, mila esker zure esperientzia gurekin partekatziagatik. Bai, zuri. Aprobetxau azkenengo jabatiak. Gero arte! Bai, agur.